Emma eta almen magikoa. Emma 3 urtekin konturatu zen almen magikoa zuela. Naturako almena, animaliei, landarei eta pertsonei lagundu diezakei. Baita ere begietan magia dauka. Begiratzen dio pertsona bati edozeini eta badaki zer pertsatuko zaion, oraindik ez dena gertatu. Baina bere ezpaela alderantziz, gertatu dena ikusten du, baina naturaren almena berdin dute biek. Egun batean, Emma eskolan zegoela txirrina jo zuen, eta Ela beti bezala komunera joan zen bere magia konprobatzera. Eta Emmaren laguna Laila ere bai zegoen komunean. Lailak Ela ikusi zuen magia egiten. Orduan azkar Emmaren gana joan zen eta galdetu zion ea zer egiten zuen Elak txori batekin komunean. Emmak gezur bat esan behar zion zeren ezin zuen almen magikoa daukatela esan. Horregatik esan zion agian ogia jaten ematen ari zitzaiola. Egun horretan, Emmak galdetu zion bere aitari eta amari zergatik ezin zion esan inori almen magikoak daukala eta erantzun zion norbaitek jakiteko gero beste bati kontatuko ziola eta horrela jende guztiak jakin arte. Horrela, haien bizitza oso aldaketa handiak izango zituen. Emmak esan zien ez ziola inori esango. Baina berdina gertatu zen hurrengo egunean eta hurrengoan ere. Eta Emmek ezin zuen sekretua gorde. Horregatik bere familiari esan zion esango ziola Lailari almen magikoa zuela. Lailari kontatu zionean ezin zuen sinetsi, ikusi arte. Ikusi zuenean sinetsi zion, eta handik aurrera Laila bakarrik zekien almen magikoa zuela Emma eta bere familia.